Herri inauteriak, iragana, ateioka. Media Bask eta Naiz Irratia. Herri inauterietan beti dago epaiketa bat, sermoia, herri bakoitzak dago izen bat, gu hemen ditzen dugu el sermon, sermoia. Guk Zaldundan egiten dugu sermoia, eta hor egiten dugu epaiketa bat markituzi. Botatzen dugu, erruduna da, herrian gertatu diren gauza txar guztien erruduna denez, azkenean zutara, herria eta munduan eta hori dana, ez? Eta orduan zutara botatzen dugu, zinbaz. Eta beste batzutan, kuriosa da, Salcedon, teilatu gainean botatzen dute, hor badago borretere, eta teilatu gainean botatzen dute. Kanpezun herrikara botatzen dute. Nahi dugu mantendu ere gure inauterien personalitatea. Ez dugu hori... Arabako herri inauterien elkartea eragile zuzena izan da inauterien berreskurapen prozesuan. Zaldundon egin digu harrera Lourdes Lekuona ordezkariak. Sortu zen elkartea 2008an, helburua zen Araban ospatzen ziren herri inauterien batu, indartu, ezagunarazi, batez ere babes hori egiteko, ez? Gero egia da, urte batzuk egon gara, herri bakoitzak badauka bere dinamika, bere inauteriak, elkartzen ginen kartelak egiteko, elkarrizketaren bat egiteko, pero lan handia ez dugu egin. Jarraitzen dugu funtzionatzen, baina nahiko motel. Bakoitzak gure herrian batez ere, baina genuen hori, paraguazera, aterki hori, ez? Horren azpian ginen. Asmoa da beste herrietan ere nun errekuperatu nahi duten edo hor ideia horrekin dauden tokietan, asmoa da ere babes hori ematea, babesa, edo gure esperientzia kontatzea, ez? Zeren beti ikasten da besten gandik, eta hor esperientzia daukagunez, edo urte batzuk ja daramago hau antolatzen, inauteriak antolatzen, babes hori. Eta hori da gure helburua, ez? Elkartearen helburua. Azken urteetan, hainbat herritan inauteriak bereskuratu dira ordea, ez? Inguru honetan. Bai. Araban rekuperatu dira 5 herri inauteriak. Ez hemen ere dago apurtze bat debate bat, ez? Zer da herri inauteriak eta zer dira inauteriak, zer da hiri inauteriak, azkenean inauteriak beti jaia da, ez? Baina herri inauteriak badauka bere berezitasuna. Bai, badago pertsonai nagusi bat, badago rito bat da. Gu herri inauteritan ez gara mozorratzen, jasten gara. Eta hemen esaten da, ez da esaten, ni mozorratzen naiz ardiz, ez, ni jasten naiz ardiz, ni ardia naiz. Edo ni otsoa naiz, desberdintasun hori egiten dugu. Batez ere, ni Gasteizen ateratzen ba naiz, Gasteizen me disfrazo, mozorratzen naiz, baina herrian jasten naiz. Eta hori ez dugu pentsatu behar, hori oso barneratuta daukagu. Eta orduan, herri inauteriak gure iritsizke, gu ez gara ere lan espezialistan horretan, baina da, hori, rito bat da, personai berdinak ateratzen dira, gero gehi daiteke, baina fundamentorekin esan nahi dut, berruskuratu aldiran lehen ateratzen ziren personaiak, ez? Sortu, baina kontesto baten barruan. Zer gehiago normalki hori personai zentari badago, txibo espiatorio deitzen dena, eta orduan
ezaugarri horiekin ez dira asko errekuperatu. Ospatzen dira inauteriak toki askotan, baina hiri inauteriak bezala, edo baztutan nahaztuta. Bai, Laudion egiten ari dira hori errekuperatzeko asmoarekin, lehengo pertsonaia Gasteizen ere badaude esperientzia batzuk, Agurainen ere badaude, osea, egia da, sortu dela behar bat edo gogo bat errekuperatzeko lehengo inauteriak, ez? Zeren, hiri inauteriak, Gasteizen bat, ez ere. A ber, fenomeno, eta pasatzen dugu fenomeno, ni Gasteizen atera naizenean, ez da oso ondo, baina azkenean da beste jai mota bat, ez? Hoiek orain berreskuratzen ari diren batzuk, Zalduondoko adibidez izen handikoa da, haule askoz lehenago berreskuratu zen ere. Bai, klaro, Zalduondo berreskuratu zuen 1975, ez? Hurrengo urtean egingo dugu 50 urte. Eta orduan, bestetan ospatzen ez ziren, edo egiten ez ziren inauteriak Zalduondon bai. Eta gainera kuriosa da, zeren esaten dute, ni gara horretan ez nengoen Zalduondon, esaten dute hasieran hori hasi zirela Joaquin Jimeden Gasteizen oso herri kulturan eta oso aditua zena ere hasi zela esan, balen Zalduondon ospatzen zen egiten zen inauteria, zergaitik ez dugu edo ez duzu berriro egiten, bueno, jendea hasi zela egiten, baina fundamento edo gogo berezirik gabe, ez? Baina hasi ziren egiten. Eta orduan, nola joan da indartzen inauteriak eta sendotzen, eta momentu honetan ezin da pentsatu Zalduondo bat inauteririk gabe. Jairi gabe ez da ere, baina hemen inauteriak bizi dira askoz, ez dakit, sakonagoa, ez dakit, oso sentimendu sakona dago inauteriekin, bizi da oso ondo. Eta behitu oso polita ezaten da, zeren badago konparsa barruan, badago hartalde bat, hartaldeak gazteak egiten dute, 16 urte, eduki behar duzu, hartaldean ateratzeko. Eta orduan, gazteak nola, aurten naiz, ardia naiz, ez? Nola, esperientzia bat, esango balitz, rito, nola ditzen dian? Helduzarrora pasatzeko errito moduko bat, ez? Hori da, horrelako ritu bat, 16 urte izatea, eta ardi izatea, badago bat ez dela atera, baina normalki, da, como ja, hori, ritu bat, ja, gainditzen dut nire bizitzaren etapa bat, eta oso zabalduta dago, eta antolatzeko egiten dugu, konbokatzen dugu bilera bat, eta jende pilo bat elkartzen gara, eta oso partizipatiboa da dana, ez? Eta ez da bakarri jasten dena, baizik, gero atzean daudenak, ardoa prestatzen dutena, ardebera prestatzen dutena, jantzia prestatzen dutena, maskari prestatzen, bada kate handi bat, eta ia herri osoa nolabait inplikatu, eta dago jende asko. Zalduondoko kasuan, frankismoan izan zen, ten hori edo badakizue, badizue referentziarik, frankismo aurretik egiten zen inauteriak eta horretena horretzen. Bai, referentzia daukagu, esango dizute, datak, 1700 tapikoan badaude ja referentziak idatzita. Hori, gero gerra garaian suspenditu zen, 1937an Frankok, kaleratu zuten, argitaratu zuten dekreto bat, esan ez dano bat, debekatu zutela, eta bai, galdu ziren. Dekretuz debekatu ziren inauteriak. Bai, inauteriak, estatu osoan, bai, eta orduan, egia da toki batzutan jarraitu zuten egiten, izkutuan, baina gero azkenean eren galdu egin ziren, ez? Oso kuriosa da, Kuartangon adibidez, debekatu zutenean, mozorratu zuten inauteria bera, ez? Eta orduan ateratzen ziren Santa Agedarekin batera, abesten Santa Ageda eta pertsona hartza edo ateratzen zen Santa Agedaren abez batzarekin batera, gero hori galdu egin zen, eta errekuperatu zutenean, errekuperatu dute Santa Agedaren inguru endata horietan, ez? Kasu horretan, inauteria bera, hori da, mozorratu zuten inauteria bera, ez? Bai. Azken urtetan nola izan da, berreskuratze prozesu hori herri ezberdinetan? Pues bitu, hilartu eginotan doin, ere hasi zen talde bat, esan ez berreskuratu behar zirela, lehen ospatzen ziren herri bakoitzan bere inauteriak, eta berreskuratu zutenean jendeari galdezka eta blan, egin zuten
inauteri bat, orain egiten dute bat, oso luzea baina bat, oza, 3 herritatik, Ilarduia egin eta Andoin, egiten dute bat, baina lehen zen 3 inauteri. Pasatzen dena, 3 inauteri ospatzeko horrelako herri txikietan, ez dizu ematen, zen oso herri txikia dira. Eta orduan egiten dute bat. Izan da, hori, norbait hasten dela, esan ez, errekuperatu behar dugu egin genuen, eta bueno, ez dakite holan herri bakoitzan izan duen prozesua, ez? Osea, ez da sortu, ni dakigunez, ez da sortu errekuperaketa bat gu elkarte bezala funtzionatu eta gero, osea, ez dugu hori... Gehi efekto kontagio izaiteke, ez? Besteari ikusi eta agian hortik ikasi edo dena alakoa, baina... Egia da, deitu digutela, hori, bai, laudio eta, herri batzuetatik komentatu digute, Gasteiztik ere galdetu digute, eta ezakiz zer, referentzia bezala bai izan gara, baina nolan rekuperatu herrietan, herri txikietan ez dugu. Adibidez, ez, Zaldundon aipatu duzu, nola baziren referentzia idatziak, lehengo inauterienak, eta orduan, suposatzeo tiruita maustean eta errekuperatze lan hori hasten denean, saiatu zela nolabait fidela izaten, ez, garai bateko inauterien ospakizunera. Claro, eski gainera bazegoen jendea, claro, biziri zegoen jendea azkenengo urtetan ospatu izan dutela, ez? Osa, debekatu aurretik egiten zutela, orduan nahiko horreza zen, zeren bazegoela memoria... Lehen eskukua. Hori da, eta orduan nahiko horreza izan da rekuperatzea. Eta beste herritan, badakizu, ari den berreskuratzen dituzen erreferentzietan oinarrituta edo gaur egun bestelako referentzia batzuk hartzen ari dira? Bizirik zegoen jendearen referentzian ikuste toki guztien rekuperatu dela. Legi herri gehienetan ari dela garai batean bertan egiten zen inauteriaren antzekoa edo dakitenaren arabera. Azkenengo referentzia bizirik daudenak hori kontatu zutenak, azkenengo referentziak horiek dira. Ados, galeta horren ere pixat personajeen eta une berezien inguruan, Zaldundokoa pixkat aurreratu izkidazu, baina eskatuko nizuke pixkat zehaztea, bai Markito, Sermoia, pixkat zein diren lehenbizi Zaldundoko inauterien zagarri nagusi horiek, eta ero bestetaz ere galetuko izot orokoran, zer esan aldi dazu. Zaldundon, personaje nagusiena da Markitos. Ez dakigu izena nondik datorri, beti referentzia izan da Markitos, idatzita zegoenean, eta holan, agertzen da Markitos, eta ez dakigu nondik datorren izen hori, eta da gizon bat jantzia, kontraje, eta korbatarekin, eta oso dotore jantzita, eta dauka 13 arreltzeko lepoko bat. Eta hori da gure Markitos. Gero nahi baduzu, konparsan ze personaiak agertzen diren. Markitosekin batera, badago konpartza bat, eta orduan, badago bat, atzoa ditzen dena, hemen La Vieja ditzen zena, eta da, emakume bat, gainean, harrikotez, eramaten duela gizona. Eta hori, esaten dute, representatzen dutela, Markitosen gurasoak laguntzen dutela bere azkenengo rekorridua edo azken buelta herritek, ez? Eta oso kurioso da, zen hori agertzen da inauterio askotan. Azkenengo referentzia daukadala, Kanariasetan, baina ez dakizen, ez du goratzen nun, ez dakiten erifen edo ez dakin, agertzen dira, inauterikan dana daukate personaje hori. Jazten dela. Atxoarena, Jesu. Atxoarena, bai. Oso kuriosa da, zeren, beti pentsatu duzu berezia zatela, eta gero, en fin, la interkulturalidad ez esitzen da, ez? Gero badago ardi taldea, hartaldea, hori gazteak egiten dutena, horrekin batera badago hartzaia, hartza daukago, domadorea, gero errautzak botatzen duena, eta gero beste bat beti hori bikotea da. Errautza botatzen duena eta errautza garbitzen duena. Zirikusia dauka errautza, berreskundearekin, negua maitzen dela eta arretzen dela, eta gero udaberria etorriko dela eta berdetuko direla landak, osea, dana oso simbolikoa da, ez? Gero daukago ere golde bat, hori errekuperatu goren orain dela 5 urte dolan, zelen ateratzen zen eta gero zen ateratzen, bi
personai jantzita, hola, idiz itzurarekin, eta hola, eta golde bat eramaten dute. Eta gero porreroak dira, hola, oso lodiak, txiripot antzekoak, oso antzekoak dira, eta baina gureak porreroa ditzen dira. Eta ez dakit baten bat utzi dudan. Beratuko dugu. Eta gero, ekitaldi nagusia da Xarmoia. Goizean, ez pentsa, Bueno, bai, badago... Konta guzu, pixa nola den, bai, hori da. Ordu batetan edo, guardian ateratzen dugu Lazarraga jauregitik. Por cierto, badago hor erakusketa bat personajeekin, nahi baduzu gero joan gaitezke. Bai, igual bai. Ateratzen da Markitos. Goizean ez da ateratzen konparsa, bakarri ateratzen da Markitos. Eta jartzen zaino, asto baten gainean. Eta orduan, musikarekin lagunduta, ematen da, buelta bat herritik. Gero, eguardian enpalatzen zaio, enpalatu da 7 metroko makil bat, lalata deitzen dena, eta jartzen da hor zutik, eta hor sartzen zaio Markitos, enpalatzen da, eta geratzen da hor palazio, joregi aurrean. Eta, gero bazkaltzera, eta ez dakiz, eta arratzaldean, jisten da Markitos, eta gurdi baten gainean jartzen zaio, nasa da lastozko ontzi handi bat, eta hor da predikadorarekin. Gero itzingo dugu predikadora zen, ez du komentatu. Eta hor ateratzen da, arratzaldean, ateratzen da konparsa osoa, personaje guztiak. Eta hor ematen da rekordio bat, rekordio ordian egiten da dantza bat, Arabako herri inauterietako dantza, Gasteizko folklore eskolatik sortu zuten dantza bat, eta hemen Zaldundun dantzatzen dena. Eta egiten da rekorrido, eta gero egiten da epaiketa, zermoia irakurtzen da, eta hor erretzen da. Eta gero dantzatzen da, eta ardo bero ematen da, eta hola namatzen da. Esan duzu predikadorea? Lehen ez dut esan predikadora, personaje ere oso importantia da, zeren da zermoia irakurtzen duena, berez zutara kondenatzen duena, eta izaten da sekreto sekretizimo. Hemen Zaldun dondakigu nork izango da predikadorea, kultura elkarteko kide batzuk, jendea ez da gainera, beti izaten da sekreto, ni izan naiz, egonezko aldiaekin afaltzen, aurreko gauan, eta ez dakiz eta gainera mozorratuta zaude, orduan, hitz egiten hasi arte, jendeak ez dakin orden predikadorea, eta gainera beti izaten da, non izango da, dago, normalki gainera predikadorea da, zermoia prestatzen duena. Eta orduan, figura polita da, zen mantentzen da sekreto, ez da, jendeak ez daki nor izaten da, ez da, gainera, galdetzen bada, ez da erantzuten. Galetu behar nizun, hori inauteriak eurek herritarrengan zer eragin duten. Eta aipatu izkidazu bi adibidea, gazteena, azkenean helduarorako transizio gisa edo bizi dutela hartaldean sartze hori, predikadorearena, zer eragiten du inauteriak berak herritarrengan, herri bizian? Pues, ez dakit, batasuna lortzen da, nik uste du da elemento koexionador, ez dakit nola esan euskaraz, batzen duen elemento bada herrian, ez? Eta gainera, jende nagusia, gazteagoak, umeak, oso polita da, umeak, inauteritan holan konparsa ezin dira parte hartu, baina, horren jasten dira, nola da, arkume, zerren, dira, holan, txikiak, esan nahi du, baina beraiek ere parte hartzen dute konparsan. Orduan, ez du parte hartzen konparsan, baina ateratzen dira jantzita zen, lehen arrunta guazen mozorroak ditzen, eta orain gehiago jendea etortzen da, edo txorimalos, arditxoak, horrelako jantziak ere hasten dira gehiago ikusten. Baina, beste aldetik,
inevitablea da, esaten inauteriak dira, jendea tortzen da mozorratuta, bueno, pues kaleko jantziekin, eta hori nire ustez, gu ere, bueno, tendentzia desberdina daukago, haiken elkartean, nik uste dut, elkarre bizi behar dugu inauteriak, herri inauteriak eta herri inauteriak, berke ezin duzu desdoblatu. Bueno, pues horretan ere saiatzen gara esaten jendeari, etortzeko berdin da zaku batekin edo txori malos edo, bueno, eta ez etorri de Superman, nahiago du. Baina, etortzen bada Superman, pues nire nortzen dugu, oza, kalean dago. Kalean dago. Ez da, beste herrietako personajen inguruan eta pixat eman aldiazune informaziorik, beste herrietako inauterietan dauden personajeak edo... A ber, Salcedon da porretero. Eta da hori, ateratzen dut ere, buelta bat ematen dute hori, jotzen dute askotan makilarekin jotzen dute, da traposku personaje bat, gero nahi baduzu gero argazkiak egiteko, bueno, ez dakit, oza gero jongo gara ikustera. Eta hori esaten dute, epaiketa egiten diote, oiloak lapurtu dutelako harrapatzagatik. Eta gero, egiten dute ere epeketa, eta gero lavadero latzarriren teiatura botatzen dute animaliek eta hori nola da, los cuerpos beleak jan dezaten. Kanpezun badago Toribio. Eta Toribio dauka mingaina beltza, gezurra asko izan ditu delako, eta gero dauka zapatilla bat eta alpargata bat. Eta hori ere epaiketa egiten dute eta botatzen dute errekara. Eta, bueno, pues han nitutzeko. Badago anekdota oso polita, ziren bota zuten errekara, eta, klaro, joan zen errekara ura eraman zuen, eta urrengo herrian ikusi zuten norbaitu ura, deitu zuten Guardia Zibila, zen ja Nafarroa da, Guardia Zibila etorri zen, pentsatzen tipo bat zegoela, hitota eta zen Toribio. Eta orduen dia, handik aurrera beti eraman botatzen dute lotuta urak, eraman ez desan. Kanpezun, en Kuartangon, ez daukate, holan, pelele bat, ez daukate, ateratzen da la vieja de Arriano, da, emakume bat, holan, zaharra eta horrek banatzen du ardo beroa, ez daukate, ez dute erretzen personajerik. Eta egin ondoin eta hilardia egin ondoin, hor daukate lastozko gizona, eta baita ere paseatzen dute herritik eta gero ere erretzen dute. Faldon bezala erretzen da. Gero esan duzu ez, beste herri batzutan ere badakizuela ari direla ez, Laudio eta Agurain aipatu dituz adibidez, badaudela berreskuratzeko saiakerak herri gehiagotan. Hori da, bai, orduan hor egiten dira, bai, alde bat, inauteri beran, badago parte bat edora rekuperatu dutela Sorgina, eta ezakitzu, bai Agurainen eta bai Laudion. Baina oso nahaztuta dago momentuz, nidakidan ez, beste hiri inauteriekin batera, ez. Oso politak izaten dira ere, baina, bueno, ez daukate holan erritoaren, ez dute errito bera rekuperatu, eta holan, personaje bai, baina beste naztutak geratzen dira. Oso ondo, niri iruditzen zaitu oso ondo ere, berreskuratzea personaje horiek, eta, bai, berriro hori, rekuperatzea eta. Azken kontu bat, galetu harrizu pixkatola filosofoiko edo jarrita, aipatu ditu ez, herrinauteriak, irinauteriak, disfrazatu edo jantzi, aipatu dituzu. Zuretzako zer den inauteria? Esentzialki, ikusita inauterien bueltan zemailan egin duzuen eta zer den kontzeptu bezala inauteria herri batentzat edo zer suposatzen den festa horrek edo ospakizun horrek? Niretzako da jai bat hori lehen esan dudana ez, batzen duena oso intensoki, ez dakiz erraiti intensoki sentitzen dela edo bizi dela,
Zen lehen, nik uste dut ospatzen zen gehiago apurketa kulturaren, kultura edo bizimoduaren apurketa. Orain ja ez da hori. Bada ere, transgresore puntu badauka, inauteriak, baina ez ja lehen bezala. Nik uste dut kultura, ez dakit nola esan, baina hori daukagun kulturarekin identifikatzen gaitune jai bada. Oso barneratuta edo barruan sentitzen dugula, Nik uste dut Zalduendon daukala historia hori asko batzen duela, bizi izan dugula ere komuna transmisio bat, erakutsi dugute, bizi izan dugu, erakutsi dugu gaztea orain, baina gazteago direna, umei edo gazteagoei direna, osea, transizio hori, transmisio hori ere nabaritu egiten da. Eta orduan, jende nagusia, asko maiten du inauturiak, nola bizi den ikustea, indarrarekin. Umeak edo gazteak, besteak ere baloratzen dutelako. Etxe guztietan baloratzen da pilo bat. Eta jende asko dago implikatuta. Jasten dutenak, lehen esan dut, ardo beroa prestatzen dutenak. Ulagak hartzera, zua egiteko horiek hartzen dutenak. Osea, nolabait, ia herri osoa implikatuta dago. Eta gero, bada, jai egun bat, baina oso berezia, etortzen daga, herrian ja bizi ez direnak, eta etortzen dira, inautiri egunean, familia, eta ez dakiz zer, ospatzen da, jaietan baino gehiago. Eta nik uste dut hori gure kulturarekin, gure, ez dakit, antzerzokian, lehengo badauka parte bat, ez dakidalanik azaltzen, baina hori barruko sentimentuak nola baita agertzen dela, eta identifikatzen gaituela gure esentziarekin. Herri inauteriak, iragana, ate joka. Media Bask eta Naiz Irratia. Euro eskualdeak finantzatua.